Euskarazko ikusentzunezkoen laborategiak langai nagusi moduan izango ditu ikusentzunezkoak eta sormena sustatzera bideratuta egongo da. Beraz, ezinbestean laborategi honek izango du sektorearen behar zuzena. Mondragon Unibertsitateak eta Goienak elkarlanean garatutako proiektua da hau, eta saiatu gara galdera honi erantzuten. Nola bihurtu ikusentzunezko sektorea berritzaileago eta sortzaileago? Laborategiak esan nahi du zelanbait kaskoa jartzea eta dantza egitea, libre dantza egitea. Eguneroko zaratatik aldendu eta aldendu ostean zure erara, pozik, gogotsu, humorez, dantza egitea eta libre egitea. Seguruerik hori da egin dezakegun honena, diferente dantzatu, diferente sortu. Euskarazko ikusentzunezkoen ekoizpena eta kontsumoa handitzea. Sormen testuinguru berriak sustatuz. Ekoizpen eredu eta formatu berrietan esperimentatuz. Eta zabalkunde kanalak biderkatuz. Beti ere, sektorea osatzen duten eragileekin elkarlanean eta herritarren partaidetza aktibatuz. Horixe da ikusentzunezkoen laborategiaren misioa. Laborategia bera erakusleio izatea nahi dute sustatzaileek eta bertatik ateratzen diren produktuak internet bidez nazioartekotzea. Bideo marka izango dute laborategitik pasatzen diren produktuek. Donostian Tabakaleran aurkeztu dute Euskarazko ikusentzunezkoen laborategia proiektuaren egileek, Mondragon Unibertsitateko Amaia Pabonek eta Goiena komunikazio taldeko Iban Arantzabalek. Ekitaldian izan dira Tabakalerako patrono biren Eusko Jaurlaritzako Bingen Zupiria, Kultura Sailburua eta Gipuzkoako Foru Aldundiko Markel Olano diputatu nagusia ere. Konpromiso bezala, gure sailetik hartu dugu datozen urteetarako kulturarekin eta sorkuntzarekin zerikusia duten arlo ezberdinak aztertzea eta hoien arteko apustua egitea. Euskadi lurralde kreatibo bat dela adierazteko munduaren aurrean. Gehiago zehaztu behar da, badakit, nondik nora jo daiteke. Diseinuan ikusten dugu lan arlo bat, goi-mailako gastronomian ere bai, modan, hizkuntzaren industrietan edo ikus-entzunezko ekimenen arloan. Eta apustuak izan behar du, proiektu bikainak identifikatzea eta garatzea. Nik uste dut, azkenean hemen, oinarrian daukaguna dela, aukera bat, guztion artean, elkarlanaren bidez, jauzi kualitatiboak egiteko. Eta nik uste dut, leheno gaipatu eta horrekin bukatuko nuke, Euskarak une honetan, eta Euskal kulturak behar ditu jauzi kualitatiboak. Eta horretarako, sektore kritikoetan, prozesuak aldatu egin behar dira. Eta aldatzeko guztiok hartu beharra daukagu gure ardura, eta batipat, niretzako bintzat importantea da, dagoeneko dauden almenak eta talentuak biderkatu egin behar ditugu. Eta hori egin behar da elkarlanaren ikuspegitik. Goiena komunikazio taldeko zuzendari nagusiak eskerritzak izan ditu etorkizuna eraikiz egitasmoarentzat. Eskertu etorkizuna eraikizieri, etorkizuna eraikizek erakutsi egiteko modu bat, beste egiteko modu bat ere, eta egiteko modu hori lotu dugu berriz sektorearekin. Eta desiorik onenak ikusentzunezko laborategiarentzat, Eusko Jaurlaritzarekin eta Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera, Tabakalerako patrono den, Donostiako udaleko buruaren partetik. Arrakasta bai eskatuko nioke orokorrean, baina gauza zehatz bat eskatzekotan, eskatuko nioke laborategi honetatik, ez orain baizik eta 2 urte o 3 urte barru, izatea aukera esateko bitu, munduan zabaldudan gauza bat, Tabakaderan sortu zen. Nik uste hori izango ditzateke da benetan proiektu honek badio izan duela, merezi izan duela, ondoen adieraziko dukeen saria edo oparia.